Kaixo denak, ze modu zabete, ondo espero dut. Ea, hemen proposamen bat. Aurten gure herriak 700 urte betetze ditu eta hori dela eta urtean zehar antolatuko dira ekimen pila bat, herriaren iraganaz bai, baina batez ere orainaz eta etorkizunaz gogo eta egiteko helburuakin. Ekitaldi nagusiak aste honetan egitekoa ziren apirilean 5ean, baina dakigun egoeragatik bertan bera gelditu behar izan dira, etxean gaude denak, sekula imaginatuko ez genukeen egoera batean. Gauzakola, udaletik proposamen bat luzatzen zaigu herritarrei eta da, pelikula bat egitea denen artean. Nola, bakoitzak etxean grabatutako bideo zatiekin. Helburua da, egoera honen lekukotzak biltzea, bai, eta guzti horrekin pelikula bat egitea, nola bai, herriaren radiografia emozional antzeko bat. Parte hartzea oso erresa da, etxean grabatu bideo hori, eta gero herri bizia webgunean sartu eta bertan zintzilikatu. Bertan gaina argibide guztiak aurkituko dituzute, baita ere nahi badezute iradokiko zaizkizue galdera batzuk erantzuteko bideo horietan. Besterik gabe, animatu, uste dut oso polita izango dela, eta horrela elkarrekin eratzen hasi gaitezkela, edo omesten gure etorkizuneko herria nola izatea nahi dugun. Besterik gabe, ondo segita besarkada bat.